bikotea zizte, eta leku eskasarengatik liburuak bereizten ari zirezte, zein bota eta zein atxiki. Eki eta Eneritz bikotea dira, eta leku eskasarengatik liburuak bereizten ari dira, zoin bota eta zoin atxiki. Eki hasita, 3 bertso 8 txikia. Liburuen artean galduak gira ajunt, zureak dira batzuk ta nereak batzuk, eneko bide gainen guziak baditut. Otoi bilduma hori sustut atxik nahi dut, otoi bilduma hori sustuk atxik nahi dut. Liburu hoiek dute 60 urte, hartu zenituenak 2 musuren truke, botatzen aldira nik hori dut uste. Liburutegietan soberan dituzte, liburutegietan sobera dituzte. Hartu nuen Ambrosio gero ikarena, mahatsaren begia nere maitena, otoietzazu aipa botatzearena, bera da Euskal Herriko idazle honena, bera da Euskal Herriko idazle honena. Atxaga da bikaina, bide gain hobeto, hau errango zinunik enuen usteko, beti telebistari sozu zaudeseko, erosi zenituen politegiteko, erosi zenituen politegiteko. Mirespena dutala bada hainitz urte, eta gaur gauzatxo bat aitor nahi nizuke, nere irakaslea data etzazula uste, bera bezalakoa izan nahiko nuke, bera bezalakoa izan nahiko nuke. Beraz peloteoan ari zara jada, baina ezin naiz sartu etxeko gelara, hau esango dizut nik ene maite ara. Aski ordenatua izaten bazara, aski ordenatua izaten bazara.